Bueno, ni Odei Barroso naiz, Urruñan bizi naiz 3 urte nituenetik, eta bertsotan hasi nintzen 12-13 urterekin. Momentuntan 21 ditut, txapelketa iristerako 22 beteak, eta hori bertsolaritza eta bertsoa iniz maite dut, eta nire zaletasuna bertsoa eta musika dira. Maite dudan bertsolaria bat ezingo nuke hautatu, hola bat bakarra, hainitz daude, eta zergatik ezin duan bat hautatu, egunaren arabera akaso bat nahiago dudalako, eta beste batean beste bat, batzutan bat iristen delako bestea baino gehiago, eta hori ezin dut hola hautatu bertsolari bat, eta doinua, doinuak ere maite ditut puntu motzak dituzten doinu luzeak, baina luzeegiak ere uste dut ez dela komeni luzeegietan kantatzea ongi betetzen ez baldin badakigu, eta hori da.